Goizeko eguneko izan daiteke azken islari daka gurekin. Sortu berri eta potente sortu berri dan .eus dala eta hemen dakau Josu Baliño, .euseko zuzendari dala eta .eus berria den zerbait baldin badakau dia galderak, ez? Hori planteatzen digu, zer norentzat, nola, zergaitik, ikusiko noraino erantzuten digu ondakagun galdera guztiei. Eskerrik asko. Bueno, egunon guztio eta egia da. Aurkezpenaren titula hoxe da, zer, norentzat, nola, zergatik, eta arrazoi hoxe da, lantalde berria, .euseko lantalde berria, hilabete eskazkoaz lanean, eta egunero telefonoa eta emaila erotzen ari gara honengatik, zer, norentzat, nola, eta zergatik. Bueno, hoxe esplikatuko, hori baldin badia galderak, ez da? Saiatuko naiz labur izaten, bakit luze jundala eta gozetu zeatela, así que... Bueno, azteko, bai azalpen labur bat zer dan .eus domeinua. Eta oso garbi gelditzea, .eus domeinua ez dela domeinu geografiko esaten da, baina ez da eremu geografiko bati buruzkoa, baizik eta komunitate bati buruzko domeinua da. .eus domeinua euskal komunitatearen domeinua, euskararen komunitatearen domeinua da. Hau da, euskara eta euskal kulturarena. Orduan, bere helburua hoxe da, euskara eta euskal kultura kohesionatzea eta batez ere interneten sustatu eta bizibilitatea ematea. Interneteko domeinuen inguruan, garrantzitsua da kasu honetan azpimarratzea, .eus lehen mailako domeinua dela. Hau da, hor ikusten dituzuen .com, net, hoien pareko domeinua da. Duela urte gutxi arte, 2011 arte, interneten zeuden domeinu nagusiak hau ezian, uste 250 domeinu inguru ziala gehi 250 estatuenak, momentu batian aikanek erabakitzen du hori zabaltzea eta aurten gertatu da, aurten 2011an onartu zen aldaketa hori, eta sartu dira orain domeinu semantiko bezala ezagutzen dianak, hau da, ja esan nahi bat transmititzen duten domeinuak, eta guk hor gure .eusa kolatu dugu. Historia labur bat, .eusaren inguruan, jakin .eus 2007an hasiziala lehen urratsak ematen, honen guztiaren aitzindaria Iraitze ez nahola da, badakizue, eta orain arte bide guztia gidatu duena .eus elkartean. Beak hemen zituen lehenengo urratsak 2007an, eta lan handia eginda azken 6 urtetan, lan isila, baina azkenean 2013an lortu zen aikanek onartzea domeinua, .eus domeinua. Gertatzen dana da, hor badudela protokolo batzuk eta prozedura batzuk jarraitu beharrekoak, eta oraindik ere horretan ari gara. Aikanek 2013an onartzen badu ere domeinua, hasten dira lehen urratsak ematen. Orduan, 2014an ja jartzen da interneten lehen .eus webgunea, argitaratzen da, eta hortikan hasten da orain martxan ditugun faseak, 3 fasetako prozedura bat, hau abiazteko. Lehenengoa, aitzindarien fasea, pasasana, hemen bazodeta aitzindaritako batzuk, aitzindari fase horretan, ekainan egontzen fase horretan, onartu zian 82.eus domeinu, aikanekin adostuta baita ere, eta 82 domeinuiek aktibatu zian, eta gaur egun sarean daude ikusgai. Ja behin fase hori irekita, domeinu horiek ikusgai daude abenduaren 3 arte, eta hortik aurrea, noski, baina abenduaren 3 arte, horiek izango dira interneten dauden .eus domeinu bakarrak. Bitartean, eta orain ikusiko dugu, bitartean abiaraztaldian sartu gea. Irailaren 16an zabaldu zen, eta azaroaren 18 bitartean jasoko ditugu orain ja .eus erregistro berriak, orain azalduko dizuet. Hoie guztiak abenduaren 3an aktibatuko ditugu Euskararen egunean, eta Euskararen egunetik aurrea .eusa bihurtuko da beste dozein domeinu bezala funtzionamendu normaleko domeinu bat. Hau da, edozeinek interneten erregistratu eta bere domeinua erosteko aukerarekin. Horretara, fase horiek azaltzen hasi baino lehenuo, pixka bat gure papera azaldu nahi dizuet. Hau da, ulertzeko baita ere, askotan galdetzen digutena, nola egin behar dute erregistroa, zein da erregistradorea, zein da bakoitzaren papera. Aikan da, interneteko domeinuen kudeak eta sarduratzen den erakundea. Eta beak
ematen ditu dagozkion baimenak eta lizentziak. Horretarako daude erregistroak edo operadoreak eta kasu honetan .eusen erregistroa gu gara, .eus fundazioa. .eus fundazioak kudeatzen du .eus domeinua. Aikanekin daukagulako horretarako hitzarmen berezi bat. Gurekin, .eusekin, erregistratzaileak akreditatzen dira. Hau da, hauek dira interneteko domeinuen salmentara dedikatzen diren enpresak. Dela Arsis, edo One and One, edo Markari, edo hor dauden, naziarteko erakundea dira. Badaude Estatu Espainolean batzuk, Euskal Herrian ez dago bat bea ere, eta mundu mailakoa dira. Hauek guztiak, ari dira gurekin kontratuak sinatzen, .eus domeinua saldu ahal izateko. Orduan, zuetako norbaitek .eus domeinu bat behar badu, eta zuek hau esate, erregistrantea, joko dezue, erregistratzaile batera. Edo bitartekari baten gana. Esan dut, Euskal Herrian ez dago erregistratzailerik, baina badaude bitartekariak. Bitartekari bada Euskaltel, edo Sarenet, edo enpresa txiki batko desintaz izan daiteke. Horiek egiten dutena da erregistratzailearekin erregistro prozesua bideratu eta zuei zerbitzu hori eskaini. Orduan, guk egiten duguna da .eus domeinuen kudeaketa erregistratzaile eta reseller horiekin. Eta norentza da? .eus domeinua guztiontza da, lehen esan dakoa, baldintza horrekin, Euskararen komunitatea osatzen dugun guztiorentzat. Orain gauden fasean, azaben 18ko bitarteko fase honetan, bai zuzenduta daola batez ere enpresa, erakunde, elkarte edo dagonekoz interneten blog bat duen norbanakoarentzat, baina ja pixka bat presentzi bat bermatu nahi duten hoientzat. Dana dela, detaile bat eman nahi nizuen, .cataren datu bat garrantzitsua delako. Hitzeiten danean .eusari buruz asko eta asko entzuten da, baina hau da euskalgintza edo erakunde publikoei dagokien zerbait. Ez, begira .cataren kasua. .cataren forma juridikoa, .cata hartu duten erakundeen forma juridikoa 158 enpresak dira. 112 erakunde publikoak, 120 entitateak eta banakaoak 110. Begia. Lortu berdeguna azkenean eta gure helburu hori da .eus izatea gure domeinu normalizatua guztiok onartzen duguna eta baita enpresek onartzen dutena lan mundurako. Orain, nik txapa guztia sartu baino leheno bideo labur bat jarriko izuet ikusteko nola egin behar dezuen domeinua hartzeko. Audioa hemen klabi jarrik ez dago, besta mikro jarriko. Mundu guztiko web helbideak bakarrak dira, eta hauek kudeatzearen arduraduna ICANN erakundea da. Edonork, helbide berri bat sortu nahi badu, erakunde honen onespena behar du. .eus fundazioa, ICANNekin kontaktuan jarri zen .eus domeinua onartzeko eskaria eginez. Horren bestez, .eus fundazioa da .eus domeinua kudeatu, kontrolatu eta administratzeko ardura duen erakundea. .eus helbideak erregistratzeko .eus fundazioaren onespena duten erregistradore batengana jo behar da. Erregistradore hauek, domeinua eskuragarri dagoen egiaztatu eta ICANNekin kontaktuan jartzen dira domeinu hori erregistratu ahal izateko. Erregistratzeko prozesua honakoa da. Hiru web bikoitza domeinua.eus webgunean sartu. Erabili nahi duzun domeinu izena eskuragarri dagoen egiaztatu. Eskuragarri badago, aukeratu erregistradore bat erakutsiko zaizun zerrendatik, eta bere webgunera jo. Azkenik, eskatzen dizkizun datu guztiak bete behar dituz. Ondoren, erregistradorea .eus fundazioarekin jarriko da kontaktuan, eta .eus fundazioak .eus domeinuaren irizpideak betetzen dituen begiratuko du. Onartua bada, erregistradoreari domeinu izena aktibatzeko esango zaio. Helbide hau, erabilgarri izateko ordu batzuk itxaron beharko dira, DNS zerbitzarietan gure domeinua eratu bitartean. Azkenik, gure domeinua ikusgarri izango dugu. Egia esan da, bideo jarritan etxapa guztia sobran dago. Hori da azaldu behar den guztia, baina dana dela labur bideo bat emango dizuet. Benetan, domeinu bat erregistratu nahi badezue,
hau da aukera bat, eta beste aukera da zuen interneteko hornitzailearekin hitz egin eta esaiozu egiteko, beste dikan gabe. Ze azkenean guk erregistatzaile pila batekin ditugu hitzarmenak lotuta, orduan .com edo lehen duzuen domeinu bera daukazuen erregistratzailea hor egongo da seguruenik. Hitz egin berekin, hitz egin hornitzailearekin eta egin dezala, eta kitxo. Ez dizuela bidea ematen, etorri gure webgunera eta horre aurkituko dezue nola egin, eta bestela harremanetan jarri gurekin. Bueno, orain, dana dela, jakin beharreko datu garrantzitsu bat, orain gauden fase honetan. Aipatu dizuet, abenduaren 3 aurrea domeinua modu normalizatuan zabalduko dela, alegia, modu normalizatuan da, nik internetera jotzen dut, domeinu bat erregistratzen dut, eta nirea da, momentuan, libre baldin badu, berehala. Ziate galdetzen zer egingo dudan horrekin, edo eskubideri dudan horretarako. Hartzen dut eta kitxo. Baina, hori ebitatu nahi genuen abenduaren 3 arte. Zergatik, domeinu berri bat abiatzen danean, azkenean ez duguna nahi da, piratak etortzea eta izen goxoak hartzea, edo marka erregistratuak hartzen hastea, edo ez dagozkien izenak erregistratzen hastea. Egin fase hori guztia babestuta. Aikanek ere horretara behartzen gaitu. Orduan, horretarako prozedura bat ezarri da. Prozedura sinplea da. Azaroaren 18 bitartean guk erregistratzen dian domeinu izen guztiak blokeatu egingo ditugu. Ez dugu bat behar aktibatuko. Eta azaroaren 18tik aurre hasiko gea domeinu izen goi guztiak aztertzen, eta erabakitzen bakoitza nori eslituko zaion. Ze irizpideen arabera? Hemen dituzuen irizpideak. Hau da, 6 lehentasun maila ezarri dira, lehenengo lehentasun maila TMCH izeneko erregistro batean oinarritzen da, TMCH da aikanek daukan markentzako erregistro bat, bertan izena eman da baldin bakazu, zuen marka erregistratuta baldin bakazu, lehentasun nagusian zaude. Orduan, maila honetan daudenek lehentasun osoz jasoko dute behaien domeinua. Badau bigarren maila bat ere, TMCH horretan erregistratzen dira babes moduan domeinua erregistratu nahi duten erakundeak. Ni nahi dut, nire webgunea ez da euskera zehongo, ez dagoki euskal kulturari, baina interneteko gune bat naiz, eta nahi dut domeinua babestu beste inork erabili ez dezan. Desaktibatu nahi dut. Orduan, babes erregistro hori egiteko aukera ere badago. 3. lehentasun maila eta ja honea jetxiko ginateke eta da interes publikoko erakundeak. Hau da, Euskararen komunitateko erakundeak. Euskararen komunitateko erakunde batek eskatu badu bere domeinua edo berak kudeatzen arlo bateko domeinua edo adibidez entitate publiko batek berak autoridadea daukan ingurune bateko domeinua lehentasuna izango du beste norbaiten aurrean. Hor, azpimarratu behar da erakunde publikoi dagokien papera. Behaiek kompetentzia zuzena dituzten eremuetan lehentasuna izango dute. Hezkuntza sailak, hezkuntza.eus eskatzen badu, Jaurlaritzaren hezkuntza sailak, lehentasuna izango du IMH-ren aurrean esaterako. Edo Bilboko udalak eskatzen badu Bilbo.eus, lehentasuna izango du Bilbo kafeantzokiaren aurrean. Gauza normala dirudien hau, abenduaren 3tik aurrea ez da horrela. Abenduaren 3tik aurrea Bilboko udalak ez badu Bilbo.eus aurrez erregistratu, hartzen badio norbaitek beretzat izango da, eta Bilboko udalak ez du inongo eskubiderik izango. Laugarren lehentasun maila, tokiko marka erregistratuak. Esan dugu, lehen mailan daudela TMCH erregistroko markak, baina nik nire marka erregistratuta baldin bakat, edo estatuan, edo Frantzian, edo Europa mailako erregistro batean, babestuta baldin badaukat, hor ere badaukat lehentasun maila bat. Eta 5. maila batean egongo lirateke lehendikan edukia duten webguneak. Hau da, nik lehendik webgune bat baldin badaukat, blog bat baldin badaukat, nire blogari bere izena .eusarekin erregistratu nahi badiot, hor adierazten dut. Eta azkenikan badago 6. maila bat erregistro librekoa. Erregistro librea da berez abenduaren 3an izango dan gauza bera. Diferentzi bakarra da aurreatzen zehala abenduaren 3ko fasera. Zuk hemen eskatzea daukazu domeinu izen bat, gehiago ordainduko duzu, abenduaren 3tik aurre ordainduko zenukena baino dakasuna abantaila da aurreko guztiek ez baizu domeinu izen hori kendu, zuk hartuko dezula abenduaren 3 baino lehen. Hori da fasea. Abieraztaldearen garrantzia nabarmena da, esandakoa. Batez ere, guk zainduko degulako eta oso ondo zaintzea
aurre ikusten dugu dagokionari bere domeinu izena ematia. Eta horretako protokoloak izendatuta daude, eta konflikto kasuak daudenetan ere, badao prozedura bat ezarrita konflikto horiek nola ebatzi, ezta? Hau garrantzitsua da baita ere, zuen marka gordetzeko. Hau da, gero, ez esateko, kendu diate interneteko dominua. Izan dituzu bilabete horretarako. Orduan, badakizue. Animatu nahi zaituzte, orain hori egitea eta kontuan izatea. Nola egin, aipatu deguna bideoan ikusi dana irurratzea, azkenean ikusi begiratu erdezue libre daon, eta libre baldin badago erregistratu. Momentu honetan guztiak daude libre. Hor, ez dago arazorikan. Eta beste norbaitek ere domeinu izen berdina eskatu badu ere libre bezala gertuko zaizue. Orduan, orain, zuzenean egin erregistroa eta gero estertuko dugu. Eta azkena, zergatia. Zergatia, guretzat oso garbia da. Hor ez daukagu zalantza hondirikan. Euskara eta Euskal Komunitatearen parte garen einean .eusak identifikatzen gaitu eta adierazten du nor garen, ez? Identitatea adierazten du eta esan dako Euskal hizkuntza eta komunitatea o kulturaren domeinua da. Hemen jarri dizuet argazki hau, hauek izan zian aurkezpeneko prentsaurrekoan eraman genitun adibide batzuk. Unibertsitatea, kirolariak, dendariak, iparraldeko erakunde bat, bodega bat. Nahi genulako adierazi, .eus domeinua guztiona dala eta guztiontzat dala. Identitatea adierazten dulako kasu batzutan, edo beste kasu batzutan, merkatura gerturatzen gaituelako. Gaur horretaz egia hitz egiten, baina adibide bat jartzegatik, bodegaren adibidea politia zan, Errioxa Arabarreko bodega bat zan, eta behaientzat garrantzitsua zan .eus domeinua izatea, bereiztu nahi zuletelako Errioxatikan. Behaien ardoa bereizgarri badauka, Arabar Errioxa da, ez da Errioxa. Eta .eusak ematen zien bereizgarri hori. Merkatariaren kasua ere, niretzat oso zanguratxo izan zen, nik ezagutzen dudalako, Zumaiarra da, ni Zumaiarra naiz, eta ni mutilu hori zautzen dut, institutuan elkarrekin joten ginean garaitika. Nik euskeraz ikasten nun eta beak erderaz. Erdalduna zan, eta orain euskalduna da. Euskalduna da, merkadillotan ibiltzen dalako erropa saltzen. Eta beak esatezun, euskera ikasi du, merkadillotan, nik ez dezu maiarrez egiten, itzeiten pixka leketxarrez, pixka ibartarrez, depende, ikasitakoa merkadillotan. Eta euskara behar dut salmentarako. Eta .eus behar dut, .eusak ere interneten saltzen lagunduko didalako. Nire bezeroa gertu sentituko dudalako, eta beak nik gertu sentituko nagoelako. Eta azkenean hizkuntzak hori ematen didalako, ez da, gertutasun hori. Horrez gain, kontuan izateko, bilatzaileen identifikazioan lagungarri izango da, hau da, hori ja Katalunian ari dira nabaritzen, eta bilatzaileak aldatzen ari dira orain domeinu semantikoen kontuarekin, zu bilaketa bat egiten desunean hizkuntza batea ja .eusa identifikatzea euskararekin daula lotu duta, eta lehentasuna ematen dio domeinu horri beste bati baino, orduan, hobeto kokatze zaitu. Eta azkenik, hau guztia konbentzitzen ez bazaitue, gutxinez zuen marka babestu zazue interneten, ez da? Bakita maitu behar duela, baina minutu batian bakarrikan, hoen publizitatea. Datorren asteartean antolatu dugu Bilboko Merkataritza Ganbaran .eus domeinuari buruzko saio sakonago bat, 2 orduko saio bat izango da, batez ere, zuzenduta dago batez ere, IKT arloan aritzen dienei, eta .eus domeinua nola implantatu, ikasi edo ezagutu nahi dutenei. Bertan izango dira, Amadeo Abril eta Nacho Amadoz, hau edia Corehub erakundeko ordezkariak. Corehub nazioarteko erakunde bada, domeinuen kudeaketara zuzenduta dona, behaiek lagundu dute .eus domeinua lortzeko prozesu guztian, baina behaiek izan zian .kata sortu zutena bere garaian, eta gaur egun .escot, .gal eta bestein bat domeinu garatzen ari diana. Gordon, nik uste eta aukera paregabea dela, hobeto ezagutzeko. Eta horrekin amaitzen dut, eskerrik asko. Igual bestieri galdera bat itxen laga diogunez, norbaitek nahiko luke galdera batein? Bakarra,
Bai, galdera zehatza, horra aipatu duzu Euskal Hizkuntz Komunitatea eta kulturaren inguruko identitatean inguruko zadera, domeinua dela. Zein dira zehazki pixkat olako domeinuak eskuratzeko jartzen diren baldintzak, eta nola bermatzen da batez ere, nahi bintzat hola komplikatu egin zait, domeinu berri begira ez? Lehendik handaudenak .eus eskuratzea baldintza bat ez dituzten esatea erraxa da, baina berriak izango badira, hori nola eramaten da horren kontrola. Bai, eta galdera garrantzitsua. .eus domeinua eskuratzeko ezinbesteko baldintza da. Zure webgunea egon behar da gutxienez euskeraz ere bai, gutxienez atal batzuk gutxienez euskeraz izan behar ditu, edo bestela, euskeraz ez badago ezer zure webgunean, euskarari eta euskal kulturari buruzko webgune bat izan behar da. Hori da ezinbesteko baldintza. Orduan, izan daiteke ilapaindegi baten webgunea, baina ilapaindegiak euskeraz dauka webgunean atal bat, edo bestela izan daiteke, euskarari buruz aritzen den webgune bat inglesez, baina euskal hizkuntzari buruzkoa edo euskal kulturari buruzkoa dena. Baina horiek dira ezinbesteko baldintzak. Nola bermatuko dugun hori? Eta gaina ez dauka, euskaren alderditikan ere ez dugu exigitzen orain euskaraz egotea. Exigitzen duguna da konpromiso bat gutxienez epe oso laburrean, hilabetetako epean, egoteko konpromisoa. Hori nola bermatzen dugun? Kontrolaren bidez. Puntuz Fundazioko lantaldeak horren jarraipena egingo du, eta lantaldeak detektatzen dituen kasutan, hartu beharreko neurriak hartuko ditu, guk detektatzen ez baditugu, espero dugu baita ere, erabiltzaileek ere jakinaraztea, hau ikusi dugu eta begiratu zazue. Orduan, bai, guk bermatzea espero dugu eta aurre ikusi duguna da, hori, neurri batzuk daudela, eta neurri horiek gaina erregistratzaileekin sinatuta daude, hitzartuta daude, eta badakite. Neurri horiek betetzen ez dituzten webguneak, prozedura baten ondoren kantzelatu egingo diala. Orduan gonbidapena datorren asteko hitzordura? Vale. Ondo da. Eskerrik asko Josu, eskerrik asko benetan gurekin parte hartziarren azkenengo orduan sartu zinaten eta usto merezi zabala, eta daneri ere bai etorri zeaten hoi, bai parte hartu zuenei lehenengo zatixan, bai islari xori bikain indozue, parkatu eragozpenik egon bada, eta 10. edizioa hor dakagu datorren urterako, badakizue ideiarik eta baldin badukazue, ongi etorriak izango dira. Eta orain, ondio gogorik badakazue, museua mokau bat jateko aukera izango dugu. Eskerrik asko. Aiztu zaitez esatia, balorazio horri badaukazuela,